Suteak non, su horiek itzaltzeko laguntzaileak eta langile asko izaten direla, eta gaurko gure gonbidatua horietako leku askotan ibilitako da eta badaki zerbait. Bera Bizkaiko basozain elkarteko kidea da. Biba Gorka Bakas Bengoetxea. Aupa Gorka. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eta Gorka, okerrez palema gaude Leon aldeko sute horietan izan zara zu, bertako udalerrietan. Nola aurkitu zenuten inguru hori edo ze aurkitu zenuten bertan joan zinetenean? Bertara haue ikusleak kokatzeko, haue Leongo Riaño udalerri inguruan da, Picos de Europa Parke Nazional inguru horretan, mugu horretan, eta ara joan ginen lehengo egunean, Tierra de la Reina baiaran gora gindua zen kotxean, eta egia zen basozainak gindua zen kotxean, da geratu ginen harrituta eta lur jota han zegoen panoramaz. Bi errepideen bi aldeak mendipuntetaraino erreta, sufokoak non nahi, eta egia zen panorama itzela izan zen. Panorama itzela. Okerrez palima gaude iritsi eta segituan ezin izan zenuten bote prontoan lanean hasi, lehenbizi planifikatu egin behar izan zenuten, eta gero hurrengo egunean ekin zenioten lanari, ezta? Bai, hori da, igandean deitzu ziguten guri ara joateko eta astelenerako ja prest geneukan guztia. Leonera arteko bidaia arratzaldea egin zen, eta ara heldu ginerako aginte postua su itzaltzeko dispositiboa zegoen Boca de Huergano herrian. Eta ara heldu ginerako, azkenean arratsaldea zen, iluntzea zen, da lekua ez genuen ondo kontrolatzen, orduan baloratu genituen zu batzuk, baina ez genuen lan handirik egin. Urrengo egunean lan gehiago egin genuen, aginte postuan egokitu ziguten bertako basozain bat, Juan Manuel, gainera Begazerreja herrikoa zen, Alboko herriko batekoa, eta ara joan ginen berarekin, eta erabaki zuen mendian goian zegoen bidexidor bat zabaltzea. Han geunden gure lan taldea 40 lagun ginen, Bilboko suhiltzaileak, teknikariak, aldundikoak, baso zerbitzukoak, basalan erakunde publiko langileak eta 7 basozain. Hasi ginen erramintzekin, atxurrak, desbrozadorak eta motozerrekin zabaltzen eta lur bizian izten. Ze hau guk deitzen dugu defentsa lerroa. Hauek bidexirroa zabaltzerakoan, defentsa lerrorek erabiltzen ditugu beste maniobra eta beste teknika batzuk egin alizateko eta iez egin alizateko basua badator. Denera zenbat egun pasatu dituzue bertan lanean? Azkenan ez genekin ondo, 3-4 egun izango ziren, ja 3. egunean gure arduradunek erabaki ben bueltatu behar ginela. Eta herritarrekin egoteko aukera ere izan zenuten, ezta? Nola hartu zintuzeten bertako bizilagunek? Bueno, hasteko egia da jendean unkiturik, estuturik eta lur jota gurekin hitz egiten zutenak asko erdinegarrez, euren ingurunea zelan geratu zen, eta egia esan eurekin egon ginen, esan beharra dago beti kexu ziren zelan eraman zen antolaketa hori, baina egia esan geratu nintzenarekin azkenungo gunean izan zen basozainak eta herritar batek eman zuten bezarkada unkigarri horretaz. Eta zu nola itzuli zinen Euskal Herrira ondoren? Ondo, egia esan pizkat izan zen gogorra, ze erabaki zenean bueltatzea, azkenan bueltatu ginen eta han inguruan ondik sua zegoen eta basozuteak daudenean, giroa, azkenean ondamendi guztia bezala, ez? Giroa arraroa da, jendea urduri dago, eta joan ginenan, jendean zegoenan, pizkatxu bat horrela eta guia, joan bar ginen da nasketa hori, geratu bar naiz gehiago, baina, erabakia horrela izan zen da, bueltatu ginen. Hitz egingo dugu Euskal Herriari buruz. Euskal Herriko basoak, gure basoak, sute arriskuan daude, osasuntsu daude? Azkenean kontuan hartu behar dugu basozuteak eta uholdeak eta gertaera naturala dira. Azkenean planetan beti gertatu izan dira. Hori bai, ikusten ari gara azken urteotan maiztasuna eta birulentzia handitzen ari dela. Kontuan hartu behar da ere bai, azkenean basozuterak batzen direnan ez dakizen faktore, dimentsio asko handi hartzen dute eta zaila dira kontrolatzeko. Adibidez, mundu mailan oso ona diren Kanada eta Estatu Batua bezalako herriek biratu zelako arazoak dituzten. Askotan gauza horietekin
adi ibili gara. Baina, bueno, aurre egiteko prebentzio gauzak ditugu eta bai, prest gaude. Zu Bizkaiko Basozain elkarteko kidea zara? Zein da zuen xedea eta zuen helburua? Zer egiten duzu ezuek? Karo, 2017 urtean gure kolektiboak behar izan batzu zituen eta sortu genuen elkartea. Gure helburu nagusiak azken batean dira gure lana profesionala bihurtzea, hau da gure elkartekideak baliabideak ematea, euren lana ahalik eta hobetoen egiteko, bigarrenik gure ogibidea gizarteari ezagutaraztea, ze jende askok ez daki zer egiten dugun, eta ere bai natura ingurunan lan egiten duten beste elkarteekin pizkat zubiak eraikitza. Eta azkenik natur baliabideen kontserbazioa. Eta nola gaude, herritarrek baloratzen dugu, zuek egiten duzuen lana, ikusten dugu behar zaituztegula, konturatzen gara horretaz? Bai, batez ere landa ere muan ezagutzen dute gure lana. Hirietan egia da jendeak ez daki oso ondo zelan burutzen dugun. Eta hori dela eta gure elkarteak itxinaka ari da pizkatxu sare sozialak eta horrelako gaiekin pizkatxu bat ia gure ogibidea ezagutarazten duten. Gorka, nork hartzen du parte suitzaltze lanetan? Gehienetan komunikabideetan entzuten dugu suhiltzaileak egiten dute lan hori. Suhiltzailea dira langile publiko batzuk daudela formatuta larrialdetarako, integralki. Bai baso zutetarako, bai erreskatetarako, hirietako zutetarako, istripuetarako. Eta eurak parte hartzen dute. Baina Bizkaiaren kasuan ere parte hartzen dugu aldundiko baso zerbitzuko teknikariak, esan dugun basalan erakunde publiko langileak, eta gu geuk baso zainok ere bai. Eta elkartetik nahi dugu pizkatxo bat gizarteari helarazi, azken hamarkadetan guk eta gure lankideak egin duten lanaren aitortza hori nahi dugu helaraztea. Gorka, kalean jendearen ahotan ez da, eta baita gure ahotan ere, etengabe entzuten dugu udak gerota beroagoak direla, datu batzuk ikusiko ditugu, datuek berretsi egingo dute hori, EITB-tak atera dituen datuak dira, azken 50 urteetan 4 gradu egin du gora udako batazbesteko temperaturak hemen ikusten dugu, pentsa, 17 gradukoa izan baldin bazen 1975ean, 2025ean 21 gradu terdikoa izan da batazbestekoa, eta koloren transizioan ez da, ikusten dugu nola doan gorritzen, nola bait. 50 urtetan 4 gradu, pentsatzen dugu horrek ere eragina izango duela zuteetan adibidez. Bai, azkenan baso zuteetan garrantzitsua da, ez da bakarrik, oso garrantzitsua da egoera. Adibidez, Leonen pasatu den egoera guzti hauek izan dira ere bai, pero asko egin du horretan. Ingurune horietan normalean temperatura asko jaisten da. Ingurune horietan 5 gradu egin alditu gadan zehar. Sasoi hauetan 17 bueltan ibili da. Orduan ez zegoen ingurunea oso horretan. Orduan, baina oso garrantzitsua baso zutetan da zerk edo nork pizten duen zua. Hori da ere bai kontuan hartu bat duguna. Bai, egoera egia da, askotan ni neu ere esaten dugu igual, ni nahi uste duena bero gehiago egiten duena, baina argi dago datuak berresten dutela. Datuekin jarraituz, EITB dataren datuekin jarraituz, muturreko temperaturak ere inoizko altuenak izan dira, 40 gradutik gorakoak Euskal Herriko 300 udalerri baino gehiagok izan dituzten, aurtengo udan 40 gradutik gorako temperaturak, eta hemen adibide batzuk, begira, Gueñesen 45 ia, Bergaran 42 terdi, Laudion 44, Zangozan 42, Forondan 41, 5 lekutan behintzat 40tik gorako temperaturak, zuk esandakoarekin bat egiten du honek, ez da gero eta beroagoa izaten ari da uda. Bai, hala da, eta baso zuten gairako, da kontuan hartu beharreko faktore oso garrantzitsua. Gauza bat, igual jende gehiena jakin badaki, baina Mediterraneoko eskualdetan ez bezala han udan da arrisku sasoia, gurean neguan da arrisku sasoia. Gurean neguan... Negu betean, esan nahi duzu? Bai, hasten da urritik apirilara buelta, gitxo gara, bai. Ze horre azken batean, gure kasuan, udaberriak oso umela direnez, udan oraindik ezetasun puntu handia, eta landareria berde dago. Ja, udazkenera heltzen garenean, garoa edo iratxeak, ja, zikatzen hasten dira, eta garo eta iratxoiek dira perfektuak sua edatzeko. Orduan, egoa izea ere bai. Egoa ize fuerteak, kontuan hartzen baduzu, askotan, abenduan egoten gara, de repente, 22 graduan, da
halako baten 5 egunetako haizete gogorra, eta horrek sikatu egiten du ere bai, eta haize horrek bultzatzen du. Orduan gurean, normalean, neguan edo urritik apirilera da.